iruditu zait ondo dagoela eta dela instruktiba. Gainera asko ikasi dugu eta datu asko zuen eta da kontzientziatzeko gehiago. Ekitaldia iruditzen zait oso interaktiboa eta horrek egin dit azkenean ez bideo bat egitea, baizik eta kasu errealak izatea aurrean eta horrek kontzientziatu egin da. Ekitaldia interesgarria iruditu zait, zergatik ez nuen pentsatzen gauza hauek hain segido pasatzen zirela. Hiru zoiezela kotxien, da hiruretatik bat bizirik eguela ondino, zan ume bat, kopilotoan atzekaldian zoien. Badakizue zeintzuk diren trafiko istripu gehienen atzean dauden kausak? Distraktzengatik, abiadurarengatik eta alkohola eta drogen inguruan. Badakat lagun bat bere osaba 17 urte zituela. Bere lagunekin etorri zela parrandatik eta zeuden 5 pertsona kotxe batean errenteria bueltatzen. Eta ez zuten zinturoia jarri eta zeuden pixkat alkohola edan zuten. Enaitz harrapatuta hil egin dute. Josu beha ze pasau da, nola? Dastate gotzuela dagoela tipo bat, bere kotxe hartu indabela, edan indabela, drogak dituela, da horrez gain kristolako abiaduran doiala. Eta erabaki dau, kotxe hartzea, da zurena horretik eramatea. Gertatu zena zen, logurea sartu zitzaiola konduktoreari, eta desbiatu zen, eta zuhaitza sartu zitzaien kotxearen barruan. Bi hil ziren kotxean, bestea ospitalean, eta beste biak orain badaude ondo, baina badakate gogoetan beti